errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Deklinabide kasu honek bi forma hartzen ditu. Biak mugagabean agertzen dira. Kasu gehienetan ez erabiltzen da. Taz aldaera, kasu jakin batzuetan baino ez da erabiltzen. Nortaz, zertaz, nortzuetaz, zeinetaz, zeintzuetaz, zenbatetaz, galdetzaileak osatzeko. Inortaz eta ezertaz bezalako eratorriak osatzeko. Honetaz, horretaz, hartaz, hauetaz, horietaz, haietaz, erakusleak osatzeko. Eta nitaz, itaz, hartaz, gutaz, zutaz, zuetaz eta haietaz pertsona izen ordainak osatzeko. Gainerako kasuetan ez bukaera erabiliko dugu mugagabean. Hala ere, galdera egiteko bi aukera izango ditugu. Zerez, naiz, zertaz. Dena dela, erantzuna osatzeko forma bakarra erabiliko dugu. Idatzi diot gutuna Mikeli. Abai? Eta zerez idatzi diozu? Haze galdera, boligrafoz. Eta zertaz idatzi diozu? Ba, txangoaz. Zerez idatzi dio? Boligrafoz idatzi dio. Baina zertaz edo zeri buruz idatzi dio? Txangoaz idatzi dio. Ikus dezagun zerez zertaz deklinabide kasua nola deklinatzen den. Has gaitezen mugagabearekin. Hainbat gizonez baliatu da. Ardiz beteta dago ikuilua. Zenbait neskaz mintzatu da. Zenbait neskari buruz mintzatu da. Mugatu singularra bada, honela deklinatzen da. Oinaz zapaldu du. Eskuaz jo du. Neskaz baliatu da engainatzeko. Mugatu plurala bada honela. Oinez joan naiz. Eskuez lantzen da buztina. Neskez enaiz mintzatuko. Sarritan, zerez eta non kasuak nahastu egiten ditugu. Ikus dezagun adibide batzuen bidez, bi kasuen arteko aldea. Mikel trenez dator. Mikel trenez badator, Mikel trenean dago. Mikel trenez dator. Nola dator? Zerez dator? Mikel trenean dago. Non dago? Baina garraioa mugatua bada, non kasua erabiliko dugu. Mikel autoz etorri da. Aitaren autoan etorri da. Nerea autobusez etorri da. Seietako autobusean etorri da. Autobusez etorri da. Zein autobus? Nolako autobusa? Ez dakigu. Badakigu, autobusa hartu duela etortzeko. Ezin dugu autobusa mugatu. Edozein autobus izan daiteke. Autobusa tresna bat da.
Horregatik etorri da autobusez. 6etako autobusean etorri da. Oraingoan badakigu zein autobusetan etorri den. 6etan autobus bat dago. Nerea autobus horretan etorri da. Ez beste batean, ez. 6etako autobusean etorri da. Beraz, Nerea autobusez etorri da. Hori bai, baina 6etako autobusean etorri da. Zerez, zertaz, kasuaren atzizkiari, ko atzizkia erantzten badiogu, zko atzizkia lortuko dugu. Zerezkoak dira, plastikozkoak, burdinazkoak, ala zurezkoak. Ez dira buztinazkoak. Ez dira plastikozkoak. Zurezkoak dira. Zerezkoa da? Argizarizkoa. Zerezkoa da? Buztinezkoa. Zerezkoa da? Kartoizkoa. Norekin eta zerez kasuak arruntantzekoak dira. Hainbat testu ingurutan bilak erabil daitezke. Halere, komeni da jakitea zertan diren ezberdin. Norekin kasua laguntasuna edo kidetasuna adierazteko erabiltzen da. Zerez kasua ordea, tresna, bitartekoa edo bidea adierazteko. Amonaren eranoa arratsaldean. Bakarrik? Ez, lagun batekin. Lagun batekin zer dela ta? Ba bueno, nire laguna oso da berritsua eta laia eta badakizu. Bai, badakit. Lagun batez baliatuko zara amonaren baimena lortzeko. Bai, hori pentsatu dut. Gezki iruditzen zaizu? Lagun batekin noa. Ni eta nire laguna goaz. Lagun batez baliatu. Laguna nire tresna da amonaren baimena lortzeko. Batzuetan baina bilak erabili ohi dira tresna adierazteko. Eskuez gidatu du edo eskuekin gidatu du. Mailuaz zulatu du edo mailuarekin zulatu du. Esan daiteke hala ere, izena mugagabea denean zerez kasua erabiltzen dela. Eta izena pluralean edo erakusle zein adjektibo batez lagundurik dagoenean, norekin. Eskuz eginda dago, baina eskubiekin egin du. Lumaz idatzi du, baina luma beltzarekin idatzi du. Sardeaz jaso dute, baina sarde horrekin jaso dute.